aurtengo bakin denboraldia bukatu baino justu pixka lehenago deitu ziaten, lehenengo kontaktua horrelako partidoko askotan izan zen. Espero ez kontaktua izan zen. Eta, beste hortan ere gu baino jokoan asko geneukan, eta beste hori pentsatzeko eskatu. Eta egia esaten baitut, bueltan gehiegirik ere eman gabe pixkat baiezkoa ematien. Momentuan esaten komentatzen nien beraiei, ez? Botaziaten hola derrepentean, enun espero, eta igual behar nitu lagun batzuk pixkat visualizatzeko, ez? Eta ikusi zure burua bertan, eta askotan imaginatu behar dago pixka bat situazioa jakiteko barruan zera egiten duzuen, ez? Asuntoak. Uste desberdina dela, ez? Jokoa berdina da, komentatu dut, ez? Beste batetan pilaketan esker diferenteak egan moduan, tratuare ez da berdina, ez? Kategoriaren esketan normalean senior taldeak izaten dira, igual badago amazazpi urteko eskak eta baude horretzeko urtekoak izaten. Manikoa handiagoa da, ez? Oroitzapen honen egin, porque lehenengo urtean Añorgan kadetekin egon izanean ere urte oso buelta izan zen, ascensoa jolastu genuen. Ondoren neskekin, lehenengo urte komplikatu bat egin genuen, bigarrena asko hobeto, eta orain azken bi denboralditan guenekin naizela, lehenengo urtean ascensoa igoera pasea jolastu genuen, bosgarren gelditu ginen, baina ja aurtengoa izan da, lehenengo urte horren ere eraginen urratu dugula, eta urteko lana aurten isladatu dela, eta naiz oroitzapen honen egin. Badago, ja, entrenatzaile horren urterako, azken finean futbolean gauza hola dira, ez? Entrenatzaileak, jokalariak taldetik aldatzen diren moduan, entrenatzaileak ere eta Añorga talde polita da entrenatzeko eta normalean ez da ere arazo gehiegirik egoten ez aldatzeko. Berez pertsonalki ez dut ezagutzen, baina, jarraitu izan dut taldea eta, dudari gabe, referentziazko jokalaria, kapitaina, Realeko ibidea bantan urte guztietan bertan egon dana, momentu onak, esuekin txarrak ere, baina nik uste dudari gabe referentziazko jokalari bat dela eta, baja montatuko da, esan dizuen moduan, jokalari batzuk utz egin dute eta, beste batzuk etortzen dira eta, hortan zentratu bat dugu. Deitu zidan, besterik gabe, 5 minutuko elkarrizketa bat izan genuen. Zautzen ginen kontran jolastetik, eta, oiartzunen aurkako partioetan, beti partio baino nago beti egin taldeetan. Erlazio hona genuen gehiago ezagutu gabe, baina horretan deitu zidan zoriontzeko, eta nik hori emateko, eta zorte hona batzeko. Elkarrizketan hotxa izan zen, baina aukera izan dugu hitz egiteko. Orain jakin izan dutenik, batez ere Realak ofiziala egin duenetik, ongea bigutan, kantu geha maitasun berdine, Xabi eta prestatzaile fisikoaren hortan dago, eta zera ikotan ez da egon, baina ongera bilerak egin ditugu, batez ere plantilla izteko jokalarien inguruan hitz egiteko, eta pixkatu horren duteko horren moratia ere finkatzeko, eta egia esan kontaktua oso positiboa izan da, jendea harrera oso nahi didate eta oso gustora nago, lehenengo kontaktua ekin, egia esan, bizitzakizu bizitzean
ez da gizut aurkituko ez, eta egia esan goza oso oso guztu. Zortzi urte hauetan lehenengo aldiz bajak eman ditu, eta lau jokalari totalean lau dira horren urtean egongo ez direnak, eta orain ari gara lana egiten pixka bat, inkorporazioak egiteko, eta horren inguruan momentuz ez daukagu ez errola itxita dagoena, eta horretik pixka detxo marko dugu izango diren jakiteko. Uztaiak 30 hasiko gara, eta bigarren astean nobedade moduan lehenengo aldiz neska taldeak egingo du estaratxo moduan. Una temporadako astete kanpoan, astete bostegun, astenetik ostiralera kanpoan. Trasladatu didatena dintzate errealetik da, taldea momentu oso batean dagoela, benetan hobetzeko margen handia daukala, jokalariak konpromezio handia dutela, azkenean ematen direla gauza guztiak taldea azken jarraitzeko. Neri dagokit orain hor egotea, eta nire helburu printzipala da hobetzen jarraitzea, taldea lehenbailen ezagutu, ikusi zer hobetu daitekeen, eta hortan jarraitu ez. Nik uste dut printzipalena, eta hori helburua izan behar duena, nik uste dut lehenbailenekoa da taldea ahalik eta ondoen ezagutu, hortarako partidoren bat edo badaukat ikusten egon naiz, eta ezagutza oso garrantzitsua dela gero helburuak publikatzen dut. Eta, ez dut hola berezirik jarri, nik esango nuke taldea ezagutu, lehenbailen aldageleko giro horretara koplatu, eta hortik aurrera lanean jarri.